Hirugarren gaiko, laugarren problema. Fabrika batean, bi kalitateko esneak nahasten dituzte. Esne mota batek 0,5 euro litro balio du, eta besteak 0,8 euro litro. Esne mota bakoitzetik zenbat litro esne nahastu behar dira, 75 euro balio den 120 litro esne lortzeko. Lehenbizi, ez ezagunak, eta kasu honetan, bi gauzen inguruan galdetzen digute, mota bakoitzetik zenbat litro, orduan, horiek izango dira ez ezagunak. Ixa, 0,5 euro litroko zenbat litro esne erabiliko dugun nahasketarako. Eta hai, gauza bera, 0,8 euro litroko esneari dagokionez. Hau kontuan izan da, ekuazioak planteatzen hasi gaitezke. Lehenbizi, enuntziatean dagoena, euskeraz adieraziko dugu. 0,5 euro litro, tan dauden esnetik hartzen dituguna kontuan hartuta, eta 0,8 euro litrotan dauena kontuan hartuta, nahasketak 120 litro izango ditu. Prezioari dagokionez, 0,5 eurokoari bere prezioa biderkatzen badiogu, eta 0,8koari berea, bukaeran nahasketaren prezioak 75 eurokoa izan behar du. Orduan, ekuazioak planteatuko ditugu eta euskeraz idatzi digun hori ordezkatuko dugu guk ixa eta iri emandako balioekin. Orduan, ixa gehi, hau da, 0,5 euroko zenbat litro gehi 0,8ko zenbat litro denera 120 litro. Hori izango litzateke lehenengo ekuazioa. Eta bigarrena, 0,5 lehenengoaren prezioa gehi 0,8 bigarrenaren prezioa bukaeran 75 euro ordaindu behar dira nahasketa horrengatik. Orduan, hauek dira bi ekuazioak eta ebatzi behar ditugu. Kasu honetan, ordezkatze metodoarekin. Ordezkatze metodoa erabiltzeko lehenbizi. Lehenengo ekuazioan, ixa bakandu dut alde batean eta ixaren ordez 120 keni jarri dut bigarren ekuazioan. Orduan, hau ebatzi egin behar da. Ebasteko lehenbizi, parentesiak kendu behar da, 0,5 bider 120 eta bider minusi eginez. Ondoren, iak. Ezkerrean utzita eta irik ez daukatenak beste aldean utziz, 0,3 i, 0,8 ken 0,5 eginez, eta beste aldean kenketa eginez, 15 zati 0,3 gelituko teoreteki. Eta horren emaitza 50. Orain, ixarena kalkulatzeko, 50 balioa iren ordez ordezkatuko dut, hasierako ekuazio horretan. Eta dirako zait, 50. Beraz, erantzuna zein da? 0,5 euroko esnetik 50 litro nahastuz, eta 0,8 euroko litroko esnetik 50 litro nahastuz, lortuko dudala 120 litroiek 75 euro balio izatea. Hirugarren gaiko, bosgarren problema. Tablet bat erosi da, 105 euro balio duna. Eta 12 bileterekin ordaindu da. Batzuk 5 eurokoak eta besteak 10koak. Jakin nahi dugu, mota bakoitzeko zenbat bilete. Hau da, 5 euroko zenbat bilete erabili diren, eta 10 euroko zenbat bilete erabili diren. Orduan. Zentzu ekuazioa planteatuz, eta ez ezagunak kontuan hartuta, jakin nahi dugu. 5 euroko zenbat bilete. Orduan horri ixa deitu aldiot. Eta 10 euroko zenbat bilete horri ixa, i deitu aldiot. Gero, ekuazioa planteatzeko orduan, 5 euroko bilete kopurua, gehi 10 euroko bilete kopurua, denera 12 bilete erabilitu denez, 12 bilete dira. Eta balio hori dagokionez, 5 euroko bileteak bider bere balioa 5 eta 10 euroko bileteak bider bere balioa 10, tabletaren prezioa da, 105. Hau, ez ezagunekin ordezkatuta, ixa gehi, ixa. 5 euroko bilete kopurua, i. 10 euroko bilete kopurua, 12 bilete dira. Eta balioari dagokionez, 5 ixa. 5 euro izango litzateke bider 5 euroko bilete kopurua, gehi 10 bider, i. Adierazten duena, 10 euroko bilete kopurua zenbat izan den. Bai, orduan balioa kontuan hartuta, denera 105. Ebazpena horrekoan bezala
ordezkatze bidez eta sistema berdina da. Ixa bakantzen dut goikoan eta ixa 12 keni gelditzen da. Eta beko ekuazioan ordezkatuko dut eta ixaren ordez 12 keni ipini. Aurrekoan bezala, ekuazioa parentesia ematzi behar da, biderketa eginez. 5 bider 12 60 eta 5. Oraingoan, 10 ken 5 eginez, 5 gelditzen alde batean, eta beste aldean, 105 ken 60. Azkenean, iren emaitza 9 da. 9 izango litzateke 10 euroko bilete kopurua. Hau ordezkatuko dut, eta iren ordez 9 ipiniko dut hasierako ekuazioan. Horrela, ixiarena kalkulatuz. 3 ateratzen da. Beraz, 3 dira 5 euroko bilete kopurua. Emaitza, 5 euro 3 bilete eta 10 euroko 9 bilete erabili dira tableta erosteko.